Hemen gaude, dakizuenez gaur dago ministru kontseilua eta ikusi genuen atzo Sánchez presidenteak oso hitz ederrak esan zuen eta Palestinaren gatazkari buruz eta oso pozik gaude, hitz horiek oso importanteak dira, aurrera pauso handia da eta hori dena gaur gauzatzea exigitzen dugu. Mobilizazioak egin dira, Alicanten, Bartzelonan, Cadizen, Kordoban, Logroñon, Huelvan, Madrilen, Mahón, Murtzian, Iruñan, Sevillan, Valentzian, Valladoliden eta Zaragozan, eta badakigu hiri gehiagotan ere egingo dela. Orduan, eskatzen dena da, batez ere importanteena da, armen enbargoa. Hau da, ez erostea eta ez saltzea Israelekin olako harremanik ez. Presio hori mantendu behar dugu, gure esku dago, hiritarren esku dago presio hori mantentzea.